Kaixo, kaixo! Kaixo Blaitukidok, ongi etorri erronkak saiora. Sartu kareta! Kaixo berriro ere, gaurkoan ikasturteko bigarren eta azken erronka saioa aurkeztera gatozkizue. Horixe da, ikasturtea amaitzear dago. Ohiko moduan, challengea eta lehiaketa aurkeztuko dizkizuegu familian nahiz lagunekin jolasteko. Jakin nahi zen den oraingo challengea, ba aurrera kareta. Ikasturte hasieran euskarazko komikiak egitea eskatu genizuen, eta komiki zoragarriak sortu zenituzten. Gogoratu, egindako lanak Blaituko albisteen atarian aukiko dituzuela ikusgai. Oraingo honetan, marrazketa alde batera utzita, argazkilaritzarekin lotutako challengea izango duzu. Bikain, argazkiak ateratzea izugarri gustatzen zait. Challengearen helburua gure herrian ikusten ditugun euskarazko paisaia linguistikoak behatzea izango da. Eta zer da paisaia linguistikoa? Paisaia linguistikoa hizkuntza batek kalean duen presentzia da, gure kasuan euskara. Ulertu dut! Zeregina, kartelei, muralei edo soinalei argazki dotore bat ateratzea izango da. Primeran, nire txastiko, ilapainodeak euskarazko kartel bat dut. Batera justu argazki dotore bat eta bidali Blaitu klubera maiatzaren 25 baino lehen. Oraingoan ere mitologiki esgelarako sarrerak zozketatuko ditugu, ezta? Hori da, animatu eta parte hartu. Orain lehiaketaren txanda. Agur! Kaixo lagunok, erronka saio honetako lehiaketa ezagutu nahi? Zein ote da saio honetako kontzeptu ezkutua? Ba aurrera, lau arrastoak! Zirikatzen badira edo mehatxatuta sentitzen badira usain gogaikarri eta iraunkor bat isurtzen dute. Ez da urte asko Asiatikan Euskal Herrira iritsi zirela. Zuhaitz, landara, apaingarri, fruta eta barazki espezie askoren hostoez elikatzen dira. Maiz gaztelaniaz izendatzen baditugu ere, Haliomorpha jalis intsektuaren euskarazko izena behar dugu. Badakizu zertaz ari garen. Asia, Euskal Herria, intsektuak... Ezagutzen ditudan intsektuak zerrendatzen hasiko naiz. Batzuek ongi pentsatu erantzuna eta bidali erantzuna Blaitu klubera. Maiatzaren 25 arteko epea duzue zuen erantzuna bidaltzeko. Honekin bukatutzat emango ditugu Blaitu saioko erronka saioak. Baina zuek ez utzi euskararekin eta euskaraz pozatzea. Blaitu mingainak eta guzti euskara! Agur!